3, 2, 1, aurrera! Aurreko urtean jakin gendun txandapak izten zuela ja, ez zuela froga antolatu nahi. Orduan aukera polita ikusi gendun, errotutik esfortzu hori egitea eta mantentzea. Egia da elkarlanean aritu garela, ez da izan errotuk antolatu den froga bat, txandapako asko lagundu gaituzte materiala lortzen eta, hasi que iruditu ditzegun aukera polita eta garrantzitsua, gainera jende askok parte hartzen du froga honetan. Egunez aldatu dugu, lehen egia da kontziditzen zuela justo herri Baskariaren ostean eta herrientzako esfortzu asko suposatzen zuela, Baskariaren ostean, olako esfortzuzko froga bat egiteak, orduan aldatu dugu egunez eta nik uste eguna proposagoa dela beraientzako.